Arratsaldeon eta ongi etorri bertan berri albistegira, gaur urtarriaren 31 da, astelena, hauek dira Iruñerriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. 720 COVID positibo berri erregistratu dira igandean Nafarroan. Laneko eta gizarte segurantzako ikuskaritza 2022an telelana eta COVID ertekin lotutako salbuesteak kontrolatuko ditu. Nafarroak barne produktu gordinaren 5.8ko igoerarekin itxi du 2021. Urtean. PAMP pasaporte sanuz estrategiak ariketa fisikoari, elikadurari, atxedenari eta ongizate emozionalari lotutako erronkak, aholkuak eta helburuak proposatzen ditu. Pirineoetako gailurrak argiztatuz Euskal Herria eta Kataluniako herritarren erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko da uztailaren 2an. Zazpireundagoi COVID positibo berri erregistratu dira igandean Nafarroan. Ospitaletako presioa jaisten ari da, atzo 204 lagun ingresatuta zeuden eta horietariko 26 ziun. 720 koronavirus kasu hauteman ziren atzo Nafarroan, foru gobernuak astelenean zabaldutako behin-behineko datuak dira. Azken 40 egunetako kopururik txikiena da. Aintzineko egunetako datuekin alderatuta, beherakada nabaria da. Larun batean 700 kasu atzeman zituzten ostiralean, 1.382, hortzegunean 1.642, asteazkenean 1.645, asteartean 1.747, eta astelenean 1.265. Duela bi aste 1.385 izan ziren. Aintzineko astearekin alderatuz, astea itxira 129 kasu gutxiagokin. Orain itxoin behar da, hau isladatzen den ospitaletako egoerarekin. Une honetan 220 lagun ospitaleratuta daude eta hoetariko 26 zainketa intensiboko unitatean hartatzen dituzte. Azken astean 23 lagun hil egin dira Nafarroan. Atzo 201 positibo erregistratu ziren Iruñan, hauetariko 33 Arrotxapean, 29 bigarren zabalgunean, 18 Iturraman eta 14 Ermita gainean. Tuteran 45 positibo atzeman dira, Sarrigurenen 32, Mutilban 28. Laneko eta gizarte segurantzako ikuskaritzak 2022an telelana eta COVID ABEekin lotutako salbuespenak kontrolatuko ditu. Horrela erabaki da izan den batzorde operatibo autonomikoan. Laneko eta gizarte segurantzako ikuskaritzak 2022an jarduketak egingo ditu telelana kontrolatzeko eta gizarte segurantzan koronavirus ertekin lotutako salbuespenak zuzen aplikatzeko. Hala erabaki du Nafarroko lan eta gizarte segurantzako ikuskaritzaren batzorde operatibo autonomikoak, Nafarroko gobernuko eta estatuko administrazio orokorreko ordezkariek osatutako organoak. Ostiralean bildu ziren konferentzia bidez 2021an egindako lanaren balantzea egiteko eta 2022ko jarduerak planifikatzeko. Nafarroak BPG-aren 5.8ko igoerarekin itxi du 2021. Urtea. Hazkunde kopuru hori bilketak 15% egin duen igoeraren datuari gehitu zaio 2020. Urtearen aldean. Nafarroan urtearen bukaeran barne produktu gordinaren 5.8 hazida 2020arekiko eta hala hazkunde bidea sendotu eginda. Eta koronavirusaren pandemia hasia aintzinetik mantentzen ziren mailetara hurbildu da. Hazkunde kopuru hori bilketak 15% egin duen igoeraren daturi gehitu zaio 2020. Urtearen aldean. Lan erreformaren derogazioa eskatu du Euskal Gehiengo sindikalak eta mobilizazio berriak iragarri dira. Ela Lab, SK Steilas, Iru eta Etxalde sindikatuek Ego Euskal Herriko manifestazio jendetsoa egin dute Espainiako gobernua osatzen duten alderriek, Komisiones Obreras UGT eta CEO-rekin adostutako lan erreformaren aurka agertzeko. Alderri Popularraren lan erreformaren derogazio eskatu dute eta konzentrazioak antolatu dituzte otsailaren 2an dekretuaren bozketaren bezpera. Hau ez delako prometitu zutena, hau ez da zin egin zutena, ez dute erreforma derogatzen, ez dituzte lan erreformak eraldatzen, eta azken finean Podemosek eta PSOEek langileak saldu dituztela salatu nahi dugu. Nafarroko langileen soluzioa Nafarroan dago, Nafarrotik Nafarrora etorri behar dira aldaketak,
eta ezinbestekoa da Nafarroko lan harreman propio bat eukitzarena guk geuk arautzeko gure lan eskubideak. Hau ez da maske jarraipen bat, orain arteko esentzia mantentzen dute, jarraitzen dute langileak prekarizatzen, pobretzen, orduan guk bitartean erreforma aurrera atera ezkero, guk kalean jarraituko dugu, ez da bake sozialik egongo, eta begirada bat bai Madrilen eukiko dugu, baina bi oinak Nafarroan eukiko ditugu borroka antinko. PAN, pesaporte, sanuz, estrategiak ariketa fisikoari, elikadurari, atxedenari eta ongizate emozionalari lotutako erronkak, aholkuak eta helburuak proposatzen ditu. Yoga eta gimnasia aerobiko modernoko udal ikastaroetako ikaslei zuzenduta dago, bi programen ikuskera terapeutikoago batean. Ariketa fisiko, aztura, osasungarriak eta bizitza aktiboa dira Iruñako udalak urtarrietik ekainara arte 50 urtetik gorako endako gimnasia aerobiko modernoa eta yoga udal ikastaroetan izena eman dutenen artean, martxan jarri duen PAM pasaporte sanuz estrategiaren atzean dauden kontzeptuak. Bi ikastarok eguneratu dira eta beren metodologiak egokitu dituzte ariketa fisikoa osasungarriaren eragin terapeutikoaren aldeko apustu egiteko. Erronken, helburu osasungarrien, aholkuen eta egoera fisikori buruzko testen bidez. Fernando Aranguren, Gazteria eta Kirol Zinegotzi Bereziak eta Miguel Tobar, Sedena SL-ko yoga eta gimnasia aerobiko modernoa programan kudeaketaren esleipena duen enpresa, Kirol Alorreko zuzendariak aurkeztu dute PAM pasaporte sanuz ekimena. Zeina sei hilabeteko bidai gizara ulertzen baita yoga eta gimnasia ikastaroak amaitu artekoa. Bertan aholkuak, trukuak eta beharrezko tresnak partekatuko dira pertsona hauek beren egunerokotasunean bizimodu sedentariori aurre egiteko, ongizate orokorra hobetzeko eta bizi kalitate hobea izateko ohitura onak har ditzaten. Hala, osasunaren munduko erakundeak ariketa fisikori eta aztura sedentariori buruz adin tarte bakoitzarentzat gomendatutako gutxienekoak ere lortzen ahalko dira. Pirinioetako gailurrak argiztatuz Euskal Herria eta Kataluniako herritarren erabakitzeko eskubidea aldarrikatuko da uztailaren bian. Gure eskuk Pirinioetako bidean mobilizazioaren aurkezpena egin du. Gure eskuk Pirinioetako bidean mobilizazioa aurkeztu du Kataluniako entitate sozialekin elkarlanean antolatutako lehen mobilizazio hontan Euskal Herria eta Katalunia herrien autodeterminazio eskubidea aldarrikatuko da. Uztailaren bian, mendi gailurretan eginen den mobilizazioaren dimensio politikoa zein xehetasun teknikoak aurkeztu dira. Beraz, parteka dezagun ere askatasunerainoko bidea. Amb aquesta via pirenenca, com ja han dit els companys, el que farem serà reclamar l'atenció de la comunitat internacional per aquesta causa justa del dret d'autodeterminació dels pobles. No aconseguiran que resistim, perquè contem amb la força de la gent, disposada a continuar caminant i a superar obstacles per fer el cim. Con esta movilización conjunta vasco-catalana queremos remarcar nuestro compromiso ciudadano de colaborar y sumar fuerzas en ese camino hacia la plena soberanía. Unim ilusiones desde los dos costats dels Pirineus. Iluminem el camí de la llibertat. Somiem amb un futur millor i, sobretot, lliure. Eta hauek izan dira gaurko albiste nagusienak, eskerrik asko egoteagatik eta bihar arte.